Eskidetzan esku hartzen. Eskidetzaren alde, euskaraz eta online. Ikasgelatik hasita parekidetasunaren alde konpetentzia bidea egiten. Bell Hooksek esan bezala, dituen muga guztiak dituela, ikasgelak jarraitzen du aukera agertoki izaten. Eta ondorioz, betaurreko moreak jantzita kurrikulum ez androzentriko, ez sexista eta ez baztertzaileak garatzeko aukera izaten. Eskidetzari jarraiki, ikastaro hau oinarrizko prestakuntza teoriko praktikoa da ezagutza feministaren ekarpenen berri izateko. Ebaluazioan zein feedbackean era inklusibo ez sexistan jarduteko, baita partaidetza parekidea sustatzeko ere. 8 astez elkarrekin. 5 kredituko ikastaro osagarria. Hezitzaileak hezitzaileekin. Une sinkrono zein asinkronotan. Euskaraz. Adi izena emateko epeei.